Kaixo, hemen nago azken 15 bat urte hauetan, bizkanaka sortzen jo naizen materialak rekopilatzen, Durangoako prestatzen, eta berta etortzen zatenak, zuzenian ikusi, ikutu, galdeu, ahalko ezue, eta gainontzekoak, bideo honen bitartez, azaldu ahalko dizuet. Ezagutzen diazuenok, bakizue komunikazioz bortitza dela, nire maletinen dijoan erramienta. Eta Marshall Rosenberg izan zen autorea, eta beraz, hemen dagoen liburu altxor hau. 50 hizkuntzata dago itzulita, eta euskaraz ere badaukau, txatxilipurdiri esker. Komunikazioz bortitza bizi hizkuntza bat, liburu hau, hainbat liburu idatziak bali maitu Marshalleke, izan da, Biblia bezala konsideratzen deuna. Bertan, modeluan, nundinoakoa saltzeu oso modu konkretu, zehatz eta erakargarrian, adibide asko kontestu ezberdinetakoak erabiltzitu, eta oso, nahi behintzat asko identifikatzen lagundu izan ditena, eta prozesua ere ondo barneratzen lagundu dezaken liburutako bat hau. Eredu hau modu simplifikatu, kontzentratu baten eukitzeko asmoakin, karpetatxo hau komunikazioz bortitzeko gida sortu nun. Bertan, beharrezkoa duen informazio basikoa jasotzen da, Marshallek proposatzen zituen 4 elementuan informazioa, baita guri ze gertatzen zaigun argitzak orduan erabili dezakegun eskema, empatiaren eskema, informazio hori geuretzat barneratzeko erabiltzeaz aparte, egoera konkretuak argitu nahi ditugunean, 4 elementu hauek bestearen ondoan jarrita eta postiten bitartez, egoerak argitzen joan gintzezke, lehendabizi nahi ze gertatzen zaiten lehenengo etapa ingo genuke, hau gertatzen nian, ni hola sentitzen naiz, niretzako hau importantea da, eta hau egingo dut, edo noko hau eskatuko jot, alakori. Eta besteai ere ze gertatzen zaion, beste aldean, postitakin, joan gintzezke, bilbidea egiten, besteak ere hau egiten dunean, osan ditenean, ostu nien esaten, imaginatzea tola sentitzen dela, ze beste hau behar izan dezake, eta hau eta guztako ditzaioke. Behin mapa hau eduki ondoren, erabaki dezakegulako, hain zer egingoet, erabaki nintzita jongo naiz, edo erabaki bat hartukoet, edo ekintzaren bat diseinauko dut, edo dana dalakoa egoera hori konpontzeko. Beraz, informazioa komunikazioz bortitzekoa modu zehatz eta simplifikatuan eukitzeko modu bat izango litzake, eta baita ere egoerak argitzak orduan, gida bezala erabili dezakegun materiala. Nire lan parte gehiena gurasuekin, familiekin eta ikastetxetan irakasleekin ibiltzen naizenez, nire lehendabiziko liburua gurasuei zuzendua izan zen, elkarrekin hasi liburu hau. Bertan, lehendabiziko kapitulo bat badao komunikazioz bortitzeko, Marshallen eredu hau azaltzen detena, familiko edo seme-alabekin gertatzen zaigun egoera konkretu bat hartu, eta hori prozesuak markatzen dizkigun elementuak argituz azaltzen. Eta ondorengo kapitulo guztik, oso gurasotasunean presente eukitzen ditugunak, bai guraserrea, edo kulpa, edo limiteak nola jarri, edo empatia, edo gazten autoestimuaren nola indartu. Kapitulozkan joa lantzen gai bakoitzak, eta kapitulo bakoitzaren estruktura joa eduki pixkat azaltzen, adibideak eta ariketak. Beraz, liburu hau irakurketako liburua izan daiteke, baino iruditzen zait zea gehiago daukala, indar gehiago daukala, bereziki ariketak egiteko erabiltzen deun einean. Nik gimnasioa jutea bezala ikusten liburu hau, gauza desberdinen aurrean, muskulatura egiteko ahalbideratzen duen liburu edo informazioa. Urrengo liburua irakasleentzat zuzendua izan zen, Jirafa hizkuntza. Liburu hontan, ikasleekin gelan martxan jarri ditzazketen dinamika eta proposamenez josita daun liburua da. Bertan, horri guztiak, dinamikak, proposamenak, bai
aurrezkuntzakoentzako, lehen hezkuntza edo bigarren hezkuntzako, bertan bakoitzean markatzen dut, iruditzen zaidena aproposena ze etapatako izan zitekeen. Eta, dinamika hauetan, gai desberdinak baita ere, bai elkarra bizitzakoak, bai asertibidadearenak, empatiarenak, gatazkaren kudeaketarenak, komunikazioz bortitzeko 4 elementuetan ere, trebezia edo abilezia hartzeko dinamikak, eta gai hauen bueltan lantzeko proposamenen liburua izango zen. Bertan ez dago edukirik, denak dira, esan da bezala, ariketak egin ditzazkezuenak, eta irakaslegoak edukiak nahiko balitu. Hau, gurasoentzat idatzita baldin bado elkarrekin hasi gurasoentzat, ez da, izan da bezala idatzi da baldin bado ere, bertan lantzen dana oso erabilgarri izan daiteke baita ere hezitzaileentzat, eduki aldetik zerbait lantzea nahiko balitzake. Liburuekin, baina beste formatu baten, ipuin bat ere sortzea animatu nintzen, eta hemen daukago Kira jirafa eta Sarraren diamanteak. Bertan, Naia eta bere aitak, etxe askotan errepikakorraren gatazka baten murgilduta daude, apaltzeko ordua da, eta jostailuak jasotzeko iskanbila sortzen da. Eta, komunikazioz bortitzean metafora gisa erabiltzen den jirafa, gerturatzen zaie laguntzea topatzen alabaren eta aitaren haserrearen barruan dauden diamante edo informazio iskutuko hori deskubritzen laguntzen die, eta hortik beraien konponbideak, soluzioak topatzea, eta baita haserraldiaren ondoren pakeak nola egin, eta eskertzak nola egin, eta gauza guzti horiek ere lantzen laguntzen die jirafak, eta beraz, bai aurrentzako edo bai helduentzako, gai hauetan murgiltzeko beste formatu bat izan daiteke ipuin honen bitartez. Gai hauek lantzeko beste modalidade bat jolasa izan daiteke, eta jolasa ere izan zen lehendabizi sortu nuen materiala, iruditzen zitzaialako guzti hau barneratzeko beste modu bat dela, ez hain burutik edo arrazoitikan, ez da? Material didaktiko hau etortzea katalogo batekin, katalogo honetan dazkau emozio eta beharren irudi hauek, berdeak emozioak izango zian, fuziak beharrak, eta material guzti hau dana egongo litzake bi karta barajatan, jolas desberdinak egin ahal izateko, eta puzzle bat ere badago, eta puzzle hau osatuta, 6 piezatako puzzle bat da, bi pertsona osatuko genituzke, ni pertsona irudikatzen duna, eta zu pertsona, bi pertsonekin, zutani jolasak nahi dulako zurea eta neria kontutan hartuko irtenbide bat topatzea. Orduan, gomendioa izatea material honekin, gatazketan sartu aurretik, lehendabizi adimen emozionalean trebatzen eta muskulatura egiten izateko, jolas desberdinak egitea eta ezagunak dian jolasak, beste hainbatetan jolastu izan deunak, ez da bi karta baraja dauden momentutikan, hau txikitsuekin hasi gaitezke bikoteak bilatzen, aukera ditzazkegu karta gutxi batzuk, aurra txikile baldin bada, edo almen txikiagokin baldin bagaudiza, eta karta gehiago, horrak handiago, edo kapazidea gehiokin baldin bagaude. Beraz, bikoteak bilatzen, imintziozka, nor da nor, edo zein da zein jolasa, empatiaren gurpila, egin ditzazkegun proposamen oso desberdinak, eta baina erroxak, erabilgarriak dianak, modu horta, pixkat materialakin ere familiarizatzeko, eta hizkuntza emozioen hiztegia, beharren hiztegia, haueke, barneratzen journalizateko. Eta behin pixkat familiarizauta gaudenean, gatazketara ere eraman edo erabilialko genuke gatazketan, bertako prozedura web horrian ere, edo tutoriala YouTubeen edo web horrian aurkitu ezakezue, eta gatazken prozedura hori ikustez aparte, egin daitezken beste jolas batzuk ere, eskuragarri izango zenituzkete. Zutanik jolaseko katalogo hau asko gustatu izan da, bertan daudelako emozio eta beharren zerrenda bat. Kontua da,
segun ze pertsonentzako edo segun ze erabileratako bertan agertzen dian letrak oso txikitsuak gelditzen diela, eta erabilera errasteko kartel hauek ere sortu ditut, etxeetako eta eskoletako paretetan oso lagungarri dielako, bertan emozio edo beharrak identifikau edo hainbat proposamen egiteak orduan eskura ukitzeak asko lagundu dezakeelako. Eta irudi hauekin edo zutani jolaseko materialakin jarraitzen, aukera berri bat sortu dut, norbaitek karta baraja bakarrik nahiko balu, baraja soilik ere eskuratzeko aukera izangoa, bertan emozio eta beharren baraja hau norbanakoak eta geure ariketatxoak egiteko eta prozesu pertsonaleako ere oso lagungarri dielako, eta beraz jolasa osoki izan gabe karta hauek ere eskuragai izango dira. Material guzti hauetan niretzako erabilgarriena izaten nahi dana agenda hau izan da, oraintxe urtebete da sortu nula, eta bertan eguna antolatzeko formatu berezi badauka, non alde baten programauta egunean zehar orduekin programauta dauzkaun gauzak jartzeko aukera ematen digu, egunean zehar egin nahi duten tareak, zereginak ere apuntatzeko zatitxo bat dago, eta bereziki hemengoian daude 3 laukitxo, bertan gaur bai edo bai lehentasuna eman nahi dieten gauzak jartzeko aukera emango ligukenak, ezta? Bertan nahi gustatzen zait gehiago zeregin hauetatikan jartzea aukera balitzake, baina gehiago gustatzen zait gure ongizateekin ere lotuta dauden eta batzutan bukaerako edo azkeneako usten ditugun gauza horiek egunean zehar zeini eman nahi dioten lehentasuna jartzea gustatzen zait. Eta gero behian, badago, egun bakoitzean, ariketa, hausnarketa esalditxo bat, komunikazioz bortitzeko, harremanetako, emozioen inguruko, kontutxoren bat, refreskatzeko edo dosi txikitan egunero, zerbait barreratzen juteko aukera ematen digun hausnarketa izango zen hor. Eta, nire kasuan behintzat, goizetan gozaltzen edo gozaldu horretik, minutu batzuk hartzea, egunean nola jongo dan edo zer egin egiten jartzea, asko laguntzeit, fokoa jartzen, eta bereziki egunean zehar, egunean zehar, egiten noan einean azpimarratzen edo subraiatzen eta kentzen juteak ematen duen plazerrak, benetan nire buruakin ere konfiatzen eta motibatzen laguntzen dian zerbait da. Aurtengo nobedadea, 2. diska izan da. Badakizue ezagutzen dena zutenok besteak, kantatzeak ona handi egitela eta asko disfrutatzetela. Eta, aurtengo diska hau, barruko ahotsak, nire izeba Luisan poesia liburutatik sortzen jungean abesti desberdinak rekopilau ditugu. Diska esatetenean USB formatua da, CD-ak gerutan zailtasun gehiago dauzkaulako, edo etxetan eda kotxetan geruta gutxillo daukaulako, eta beraz, USB-aren aldeko apustu hain dut. Eta, posi gaude gure neurrira egitea daukagun musika aportazioakin nola galitu da.